Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsaldeon deneri eta ongi etorriak beste behin ere Euskal City saiora. Gaurkoan gurekin Sandra eta Josune izango ditugu. Bakoitza, bere herri eta auzoetatik etorriak guregana, elkarrekin solasean aritzera eta elkar ezagutzera. Ea gaurkoan talde polita osatzen duten eta gure lehiaketan parte hartzeko gaitasuna daukaten. Baina horretarako ezagutu ditzagun. Josune, 36 urte, Altsasukoa eta psikologoa. Sandra, 26 urte, Arraioztarra eta bigarren hezkuntzako irakaslea. Ni Sandra naiz, Arraiozkoa naiz, Baztangoa, 26 urte ditut eta bigarren hezkuntzako irakaslea naiz. Ni Josune naiz, Altsasukoa, 36 urte ditut eta psikologoa naiz. Psikologoa. Bai. Interesgarria gure lanbideen arteko bada konexio bat. Bai, batez ere aurrekin lan egiten dut, orduan, bai. Ni bigarren hezkuntzako naiz, baina ere, bai. Baina bueno. Zarra. Lagun batzuekin, lanean, zuka eta euskalkirik ez. Posible, nik uste posibleago izan daitekeela, baina bueno, nik uste baietz. Zarra eta lagunekin eta lanean. Zuka eta Baztango euskalkia. Bai, guztiz. Kaixo, bikote. Kaixo. Arratsaldeon. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Ongi? Bai. Begira, lehenengo atalari ekingo diogu, bai, Euskal City saioa ongi etorriak. Beraz, hemen utziko dizkizuet mahai gainean hainbat gai, zuen herri edo auzoi buruz solasteko, zuk esan zu Arraioztarra zarela. Bai. Eta zu Altsasuarra, orduan, bueno, ea zer ateratzen den, bai? Vale, ados. Gero arte. Agur. Bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik duzue herrian auzoan. Zaletasuna garatzeko. Nik uste Arraiozko kasuan bai, ze nik uste jende gure artean haunitz erlazionatzen garela azkenean, eta adibidez persona bat ikusten badu ni adibidez berria egiten ari naizena, hurbiltzen da, galdetzen dit, eta Arraiozen ere laxoan aitzen dira gazteak, eta nik uste denek interesatzen garela haunitz bertzen zaletasunei buruz, eta nire ustez Arraiozen menpin bai nire auzoan eta bai herrian. Bi auzo daude bakarrik, ez da herria handia ere, baina nik uste nire kasuan baietz. Zure zaletasunak, zeintzuk dira zure zaletasunak, edo? Zaletasunak depende, adibidez gazten kasuan laxoan gauza da gogoa bastante orain dela gutxi irabazi dute gainera, eta bertze zaletasunak, adibidez nire kasuan, adibidez, igual bertze batendako ez da zaletasuna, baina adibidez baratze bat edukitzea, oioak, animaliak, haunitz baloratzen da ez, bakoitzak, eta gero adibidez kirola ez, nire ustez. Adibidez, bertze zaletasun batzun artean. Zuze uste duzu? Ez, ni Altsasuna adibidez dituan zaletasunak, argian mendira joatea, lagunekin egotea, txakurrekin egon, orain dela urte bat yoga egiten hasi nintzen eta ere yoga egiteko aukera daukat. Egia esan ez dago aukera guztiak ez daude, baina behintzat nire zaletasunak edo betetzeko bai. Azkenean gure giroan kirola egitea erresa da azkenean, du suerte. Adibidez ni yoga ere egiten nuen, hasi nintzen, baina gero lanakin ikasketekin eta pixketako biatu nintzen eta utzi nuen. Baina bada jendea erakusten duenan ere, orduan aukera baduzu. Zure izatekotan, ez eta herri txikiak izan edo aukera dago, ez? Bastan azkenean herri haunitz junto dira, orduan ez badi bada Arraiozen, adibidez bertzerri batean bada norbait erakusten dizuna edo, eta bai. Euskararen erabilera herrian auzoan lagun artean. Altsasu sakanako herririk handiena da, eta konparatzen badugu beste herriekin, egia esan Euskararen erabilera nik uste
izan zitekena baino gutxiago dela, ez? Lagun artean nire kasuan adibidez egia da nik erabiltzen dudala nahi edo, ez? Baino gutxiago, baina azkenan ohitura delako, ez? Egia esan lagun batzuekin ohitura daukate euskaraz egiteko eta egiten dut, eta besteekin azkenan askotan joaten nahi zerderara hori hartu behar dut. Bai, arraio zen, nik uste euskara, adibidez, norbertekin guruzatzen baldin bazara, beti lehenengo hitza euskara da. Orden ongi. Bai, arraio zen, bai, bastanen. Baina hile da, gero eta jende gehiago torri dela kanpotik, eta baita ere, adibidez nire kasuan, etxean erdara solasten dut. Nahi adibidez euskara badaki eta batzuetan euskara solasten gara, baina bertzetan adibidez nire ama erdalduna da ere bai, nire mutikoa portugalekoa da, eta euskara ikastea zaila da beretako. Orduan nik etxean erdara, baina gero kanpoan herrien beti euskara. Lagunekin, herritarrekin, hasi nik uste erabilera. Bai, nik uste agian gehiago, ez? Nik uste baietz. Bai, altsasun baino gehiago. Aukera dago, sain zut, ez dagoela aukerarik egiteko, eta ez? Ezkenean lan asko egiten ari da ere horretarako, ez? Egunean euskaraz bizializateko, ez? Nik uste gero bakoitzak ere badugula, ez? Gure ardura. Bai, hortaz bai. A ber, horrengoa. Galdera librea. Librea. Interesgarria da ere, bai. Bai. Vale, galdera librea. Adibidez, ja naiz irakaslea, horti joanen naiz, psikologiaren arloa ere gustatzen zait, baitu lagunak psikologoa, baina inoiz ez gara llegatuela ekarrizketa sakon bat izatera. Adibidez, bigarren hezkuntzan, zu gehiago eran duzu aurrekin, ez? Bai. Baina bigarren hezkuntza, azkenean 14-15 urte ere, noiz horietara tratatu duzu kasu bat, ez bullying, azkenean bullying, bai, bada, eta segituko da izaten eta, baina badire betzi kasu batzu pixket suabiagoakoela errateko, ez? Batzutan izutuzuela konsideratzen bullying, baina bai direla. Igual klasean solasten ez uztea, edo erantzun pixket zakarrak ematea ikasle bati, ze hori egunerokoan irakasle bizitzen dugu, ez? Baina igual uste dugu ikasle horrendako ez dela zerbait arras garrantzitsua eta gero etxera joaten denean bai. Eta nire kasuan hau nintzetan ez dakit nola tratatu. Ze klasean igual ez duzu garrantzirik ematen, nahi duzulako segitu zure klasearekin edo, eta gero etxera jaten zara eta pensatzen duzu ikasle horrek nola jatu izin da etxera. Egongo da pensatzen igual nik ez ziotela defendatu edo, ez dakit ongi azaltzen nahi zen. Nolako kasurik, ez baitare. Gehienetan hori aurrekin, baina egia esan azkenaldian ere gaztetxoak, 14 urte bitarteko aurrekin lan egiten ari nintzela eta batez ere arlo sozioemozionalean zaitasunak dituztelako, ez? Horrelako egoerak bizitzen dituztelako institutoan. Eta, kasualitatez, egun hauetan, hilabete hauetan lan egin dut 10 urteko neska batekin, klasean horrelako egoerak izan dituen, eta nire lana, batez ere zentratu naiz, autoestima, autokonfiantzan eta horrelako hori sendotzen, ez? Egia esan orain ez direla egon institutoan, baina hori garrantzitsua iruditzen zait. Nik uste agian zuen kasuan oso adi egon bartzaretela, ez, egia da, azken egunerokotasunean, ez, denborak eta temariok eta jaten zaituztela. Baina nik uste garrantzitsua iruditzen zait, agian horiekin zuk ikusten duzuna eta badakizuna hor zaudela berai jakitea, ez? Zu referente izan eta konfiantza eman, ez? Gehiegi gainean egon gabe, baina berak jakitea hor zaudela. Behar duzu puntu hori. Hori da, eta noizbaiten laguntza behar badu hor zaudela, eta entzutea. Entzutea, askotan pentsatzen dute, ez, igual irakaslak ez daudela horretan, edo ez daudela horretarako. Ez dugu garrantzirik ematen horrelako, baina bai ematen dugu. Beraiek izire sentitzen. Zaila da, ez? Igual tartea egunerokoan ez dago, baina bilatu moduan gazteak jakin dezala hor zaudetela eta egunen batean laguntza eskatzen badizue, entzun eta lagundu horretan. Batzutan horrekin nahiko da, ez? Hor egon. Eta gero, orientatzaileakin edo familiakin hitz egin edo... Baina nik uste... Bai, beraiek jakitea. Igual klasean ez erran, ze batzutan sentitzen dira, baina igual klase kanpo edo... Karo, bilatu beharko da bakoitzarekin modua. Egia da bakoitzak askotan barrenatu, ez? Barrenakoia girela. Gehienek. Joaten zara zure intentzionarekin eta batean aurkitzen duzu beraien ezetza. Baina
hori ere esan nahi du, bueno, ezetza esaten dizut orain ez, baina badakit hor zaudela. Bai. Orduan. Bai, arrazi duzu. Bai. A ber, gutxineka ganen gara. Claro. Ez da erresa. Bai. Vale, eta nik zuretzat, da galdera librea. Ez dakit. Hitz egin dugu ez, pixkat gure lanari buruz. Zakit, zure aisialdian edo asteburuetan Arraiozen pasatzen dituzu edo han bizi zara, ez, Arraiozen? Bai, Donostian jaio nintzen, gero Irunen bizitu naiz eta gero Arraiozera etorri nintzen. Berez, nire aite bizi da Hendaian, Hendaia aldean, orduan normalean asteburuetan saiatzen naiz beti bisita bat egiten eta Hondartza aldera pixka joan. Eta bertzela Arraiozen, bai, eta aisialdian saiatzen naiz kirola egiten, desestresatzeko, ladreren modua pixket burua dutzeko. Eta bertzela lagunekin egon, baditut ere zakurrak, esik mendira joan, eta familiekin denbora pasture, ze astean zehar lanakin eta pixkeat. Ez dugu denbora honitzik elkar egoteko, eta asteburuak probesten ditut horretako. Uste denak izan dugula rutina bera. Nik uste azkenan herrietan bizizatea naturarekin oso lotuta gaudela, eta hor etxerik atera eta, ez? Bi pausotara hor mendia duzu eta buruak, Bai. Osa, joaten zaren moduan eta gotatzen zaren moduan oso desberdina da, ez? Nik uste hori hiri batean oso zailagoa bintzat. Auto hartu behar duzu mendira joateko, eta han bi pauso eta han zaude. Claro, han zaude, pixka buelta bat eman eta... Eta ja burua desberdin dut. Bai, nik uste behar dugula, ez? Bai animaliekin eta bai naturarekin kontaktua gure osasun mentala du gure mantentzeko. Ratoietan ongi tortzen da, bai. Bai. Herritaren arteko harremanak, giroa, lagunak. Nire kasuan erran bezala, Arraiozen ikuste badela arras giro ona, beti norbaitekin aurkitzen baldin bazara kaletik, beti saludua, beti elkarrizketa, gehienetan gainera, eta nire kasuan ni orain dela 6 urte etorri nintzen Arraiozera, eta hasieratik erran dut giroa ederra dela, eta enpin, arras herri txikia da, baina, bueno... Claro, zenbat biztanle ditu. Pues ez dakit. Etorri ginenean erran zidaten, pues mira, ez dakit zenbat biztanle, baina orai ez dakit zenbat aur gehiago daude, eta gero eta jende gehiago dago gainera. Así que, ez dakit zehazki, baina... Nire kasuan, giroarekin arras konten. Bai. Bai, ni Antxasun egia da, azkenan niretzat da hiri txiki bat bezala, ez? Ez da herri txiki-txikia, ez dago igual, ez? Horlako erlazioa guztiekin ez da posible, baina, bueno, azkenean betikoekin, ez? Erlazionatzen zara, eta... Igual handako gehiago auzoen, ez duzuek auzorikola... Ez, daude auzoak, baina egia da, ez da oso desberdina. Bai, maikagoia, 8.000 biztanle, azkenean egiten duzu, ez, zure lagunekin eta betikoekin egia esan, ez, kuadrillak eta... Kuadrilla. Bai, eta ez dakit asko zabaltzen garen, pues, bueno, nik uste agian gehiago zabal gentzakela, ez, kanpoko jendeari edo, ez, kanpotik datorren jendeari. Baina, Arraiozen gazte kuadrilla bat gara. Baina bai, eta saiatzen gara, bueno, maiz gelditzen, baina gero eta bakotxa bere bizitza du, eta orduan zaila da, ez gara denak bizi Arraiozen, orduan, baina, bueno. Claro, tarteka, ez, azkenean. Bai, bestak ez daude gainera, ez dugu aukera ekartzeko. Bai, aurten gutxi. Aurten izan da, bai, aurtengo urte izan da pixket. Arraro. Baina, bueno. Musika taldea, zea maiz. Biak, ez dut jotzen, enbidia handia ematen diaten jotzen dutenek, baina ez naiz bat ere ona musikan. Eta musika taldea, esan dudana, zea maiz, kas bat zan da nire gaztean gehien entzun dudana. Gutxi egiten dut, nik uste kirol gehiago egiten dut, irakurri baino. Musika talde bat miresten dut, betitik entzun dudana, Kentzazpi. Hondartza errango dut. Ez dut jotzen, nire inbidia ematen didate, eta musika pop rock entzuten dut ere bai, eta euskal musika Kentzazpi, Zea maiz ere bai, Izaro, Berri txarrak, ezin dut aukeratu. Biak gustoko ditut. Bueno, aurtengo urtea arraroa dela esan duzu, ez, pixka bat, eta argi dago, justuki horri buruz solastuko zarete orain honetan, bai?
pixka bat zuen auzoei buruz hitz egin da gero, eta komunean atera dituzue ez, hainbat gauza, oraingoan hitz egingo dugu COVID-aren inguruan, pixka bat gure bizitzetara ekarri dituen aldaketak, horri buruz egin ditugun gogoetak, ze gauza onere ekarri dizkigun, ze gauza txar, bueno, nahi duzuena, baina pixka bat gai horren inguruan hariko zarete da izolase. Vale. Nire kasuan, irakaskuntzan izan da pixka bat, ez dakit, hasieratik, bai. Ze, bueno, azkenean ordenagailua eta bar ibiltzen, gazteok badakigu, baina bertze gauz bat da, egunerokoa, ikaslekin lan egitea etxetik, bere kontrol bat edukitzea izan dela zaiena, eta beraiei laguntzea. Ze, nitzetan nik sentitu dut, igual ez duten ere laguntza hori nabaritu ze etxetik zaila da. Klasean zuk badakizu norek behar duen orain, norek igual orain ez du behar, baina igual urrengoa ez dakit nabaritzen duzu, baina etxetik ez duzu nola jakin, eta izan da pixke lan zaila. Bai, azkenean normal igual aurre gaudenen ere egon daitezkelako barrerak edo, baina karo, pantailaren beste atzetik eta ere adinaren arabera beraien motivazioa eta, motivazioa, badakizu nor dago motivatuta norez, ja behin ezagututa, kasu honetan izan da gainera hirugarren ebaluaketan. Orduan, lehenengo bietan zu badakizu nolakoa dire, baina hala ere denez azkeneko ebaluaketa, dira azken emaitzak, dira azkeneko txampa ez, eta izan da zaila, ze beti saiatzen zara hor egoten da. Eta etxetik lanak bidaltzea, bai, lanak bidaltzen dituzu, baina zuzentzerako orduan, ez dakizu zuk jarri diozunakin aski duen edo ez dakizu, eta beraiek eren loba zituzten hainbertze asignatura, larrateko, beren lana badute ere bai, eta izan da pixket, ez dakizu ongin duzun zure lana, ez duzun egin. Sentsazio hori gelitu zaizu? Bai, niri benpin bai, eta, bueno, azkenean aurten ez dakit ze espero dugun ere ez, dago dena pixket orairean, eta nire kasuan, gogoekin, baina jakiteko ere nola egingo dugun lan, eta bai. Ja, gure kasuan, terapia egiten dute animaliekin, emekin terapia egiten dugu, baktitze txakurrekin, eta martxotik eten berrin izan genituen saio guztiak, batean hor bertan bera utzi behar izan genituen. Eta batzuekin bai egin ditugula bideodeiak, eta batez ere nik deitzen dituenean pantailari buelta eman eta txakurrak erakusten dizkio, nire aurpegia baino gehiago, beraiei gehiago nahi zuten zen ikustea non zeuden beraien terapiako kideak. Eta bai saiatu naiz hor egoten batzuekin da galdetzen zer moduz, autismoa dute edo beste behar batzuk, orduan familia hauen eta aurra hauen egunerokoa ere rutina gabe, ezin izan direla hasieran atera eta guzti hori, hor egon naiz eta pixkat beraien beharrak. Gero egia esan maiatzan hasi ginela, beraiek desiatzen zeuden, jarri genituen, behar genituen neurri guztiak eta familiak gogoz eta aurrak ere bai, gu beldurrez hasieran ze ez dakizu, hori, nola izango den, maskarillekin, egia zan, horretik ezagutzen genuela elkar, orduan, maskarillak, hori da, saiatzen zara maskarilla pixkatalai bat jartzen edo, pixkat, pixuak entzen, eta egia zan, gero behin hasita maiatzan oso esperientzia polita izan da, ze normalan guk proiektu asko ditugu, askotan ez duzu behar disfrutatzen ez zaude momentuan, eta kasu honetan bakarrik programa bakarra jarri dugu martxan, eta iaia hasieran bezala, zaude programa horretan eta asko disfrutatu dut saioak diseinatzen, saioak egiten, gero garbitzen eta dena berriro, behar den bezala guztien ez hainbeste, baina bai berriro bizi izan dut oso presente, proiektua, familiak oso pozik, aurrak ere oso ondo erantzun dute, txakurrak ere bai hasieran maskariekin pixkat arraro, baina gero... Hoi bai arraro izan behar dela beraientzat. Bai, baina gero berdin izan zaie. Azkenean nik uste denok, egin behar garela situazio honetara. Azkenean nahi edo ez, gure kasuan klasean egon behar orain maskariekin nik ez dakit, arrasokin nola eramango duten. Claro. Ze, bueno,
Da hasieran noitzea, baina egia da hor daudela, ez? Arau bat dago, nola... Bai, hori respetatu beharra da, baina hasieran izango da, baina egin beharra da. Karo, batzutan hori, adinen arabera, arau horiek, ez? Beti arauak apurtzen ditugu, ez? Eta ber nola espero dut argi gelditzea eta beraien partetik ere jartzea. Honitzetan iruditu, jarri balko dute partetik ere, bai. Bai. Espero dut kurso hasiera izatea, ez dakit. Ikusiko dugu. Ikusiko dugu zue, bai. Ikuste dena izan behar dela bat-batieko zerbait geratuko da, ez? Ez dakizu, nire ustez. Bai, jarri gaitu nik uste pixka bat egonkortasun egoera batean guztiei, ez dakizu, eta momentuan, ni askotan errepikatu dut egun hauetan, gerokoak. Bai. Saiatzen gara, zer hartuko da aurrerago, pentsatzen, ze neurri hartuko ditugun, pasatzen duzu zure burua hor, buelta eta buelta. Eta eustarako, ze azkenean gero ezakizu zer pasatuko den, hobe da bizitzea orangoa eta gero ikusiko dugu. Nik uste birusak hori erakutsi digula, bizi orain momentuan. Zerbait ona izan du. Hori da, eta gero ikusiko dugu zer, ez? Egia esan nik uste hasieran ematen zuela, gizarte bezala, kiston ikasketa eta bar genuela hemendik, batean kriston aldaketa egon zuela, nik uste ez dela inbesterako izan behar. Baina, benpin zerbait erakutsi baldin badigu birusak. Bai, gutxienez denbora eman zigun. Denbora, bai. Denbora, ni askotan hori, beti 1000 gauza egiten eta denborari gabe. Eta nik hori, hainbeste lan izan dugu urte hauetan, ez dugula baratza genuen, eta ni esaten dut beti, niri koronavirusak baratza bat eman dit. Ez genuen astirik. Gure kasuan ere bai. Igual 10 urte baratza jarri gabe, aurten baratza jartzeko astia izan dugu, eta orain kasuan ere baratza olioak, eta Bai, gure bai. Eta orai aski konten gutxienez gauza horiek onak dira. Gauza onak eman dizkigu ere bai. Nik uste baietz, oso gogorra izan da, oso egoera larria, baina horlako gauzak, ez? Batez ere berriro agian hori dela urte batzuk edo denbora etzen duena igual irakurtzeko, ez dakiz ere egiteko, yoga, ez? Denbora... Gauza horiek egiteko, honitzetan ez zuzula denborik edo ez zuzula eta nire kasuan ere liburuak irakurri, adibidez. Irakurri dituzu? Bai, edo seriak ikusi, inbertze seri baitut ikusteko eta inoiz ez du denborik, orain. Eta kirola, tartetxo egin ginen nuen mendire joateko, probesten zinuen atope eta joaten zinuen leku berrietara, eta gauza horiek. Bai, nik uste mintzat hori eman digula denbora, berretza egun azten, eta orain berriro sartzen genean errealitate egoera berri honetan, horlako ohitura honak mantentzen ditugu. Nila esan, parte alde sozialak kendu digu eta falta motatzen da, ez? Lagunekin edo jendea ikutzea edo afektu hori izatea, ez? Gero jarraro da kaletik joan eta... Bai, niri pasatzen da, telebista ikusten dudanean, eta ikutzen diren esan, arraro egiten zaio. Horai kaletik joan eta ezin duzu, ez? Besarkaderik eman... Bai, arraro da, baina bueno. Hori uste dut, eragina izango duela gugan, ez? Batzuk egia esan, batzutan eskartzen dut, ez? Derrigorezko 2 musu horiek. Batzen dako da pixke... Bai, orain ez dago dudarik, ez diozuin hori eman behar. Ez da barazorik. Bideratzea, gutxi egiten dut. Azkenekoa Brasilen egon nintzen. Bai, hau nitz, eta azken bidaia Galiziara, izan da. Ederki ari zarete, nik ez dut asko hitzen egiten, baina... Gustora zaudete? Bai. Egoera raroa ez da, batean hemen zatu dugu, baina, ondo. Baina oso ongi ikusten zaizue, bai. Begira, 3. atalera iritsi gara, eta oraingoan utziko dizkizuet gai batzuk mahai gainean, eta pixkat sakontzeko aukera ematen duten gaiak. Orduan, hautatu 2, nahi dituzen 2, eta saiatuko gara pixka bat solasten, ea zer moduz. Ados. Aber, ze ateratzen denez, gero bestela aldatzen dugu. Arrazakeria. Espezismoa. Oso ondo ezakit zer den, ziur, ez? Animaliekin, eta ziur bio dagugula asko esateko, baina ez dakit... Arrazakeria? Arrazakeria da gai bat, ez dakit. Haunetzera pikatzen dugula, eta beti presente dagoen azoritxarrez. Eta... hori, azkenean nik eskolan ere institutuan honitz ikusten dut.
horako kasu pila bat. Baina, hala ere nik uste gero eta pixka bat hobekiago eramaten dela, ez duzuela horako hainbertze kasu ikusten, nik uste dut. Ez da, igual gero bapatian joten zara bertzen hori baitera eta kasuz beteta dago, baina benpin nik egondako institutuetan pixka kontrolatua dago. Zuztua horako kasu dire beti. Claro. Nik uste ez dela inoiz desagertu behar, baina nik uste zoritxarrez, izango zen idear, ez egotia bat batean rastakiririk. Baina, bueno, nik uste gero eta jende gehiago kontzistatua dagoela eta, bueno, igual aldaketa bat ikusten ari da. Orain dela guti, haunitz egon da sare sozialetan, haunitz irakurri da, eta agertzen dire gero eta gehiago telebistan kirola egiten duten jende famatua, kamisetekin, saiatzen dira pixket mezu hori bidaltzen, eta bueno, eskertzen da, azkenean ez dakit modu egokiena den, baina bueno, ez da txarra. Claro. Eskertzen da hori ikustea telebistan ere, bai. Bai, bestela ematen du ez dela existitzen, ez badago, nik uste gai potoloa dela, bai, hortaz. Eta ados nago zurekin, ez? Zoritxarrez eta lan asko egiten ari den, eta oraindik egiteke dagoen, oraindik asko gelditzen dela, ez? Nik uste, beti esaten da, ez? Aniztasuna, berdin zait arraza, sexua, erlijioa, nola ezberdina denari, nolakoa garen, ez? Baina gizarte bezala, ez? Dakiten zerbait desberdina dagoenean, taldea egiten dugu, eta bestea talde batera uzten dugu, baina ez dakit hori gure biologikoki horretarako gauden, ez? Taldeak egin eta bestea desberdina baztertu, ez dakit animalik egiten duten, kasu horretan. Baina... Ziken ez pensatu, ez? Bai, ni esna joaten ez pentsatzera, ez? Beraik ere animalik sozialak dira, ez? Taldeak egiten dituzte, nola desberdinak kanpoan uzten dugun, aniztasuna, gainera hori hezkuntza arloa, baina ez bakarrik hezkuntzan ematen du, ez? Hezkuntza oso garrantzitsua da, baina gero hezkuntza ere etxean dago. Etxean importantia da ere, bai. Ordu batzuk zaudete beraiekin, beste guztia etxean dago. Bai. Etxean eta etxetik kanpo egiten dutena. Etxetik kanpore, bai. Hori da, sare sozialak, futbolean, dagoen, futbolean ere, bai. Arrazakeria, esan duzuna egia daudela, baina askotan da batzuk bai, onartzen dira, dirudunak, gizonak, eta oso espezifikoa. Hori, igual ez duten hain ikusten ez, nina izarre arrazista, lagun beltz bat daukat edo olako gauzak. Hori da unitz entzuten dut nire. Ez da, nik usten nire, esan nire arrazista nahi zela, ziur. Ditudan agian batzuk kontrolatzen ditut eta beste batzuk ziur aski, ez. Baina nik uste hori da lehenengo gauza, ohartzea eta onartzea. Onartzea garrantzitsua da. Ez dut horrela esaten, nire arrazista nahi, baina dakit arrazista, matxista, gauza asko nire barnean daudenak, konturatu gabe hor ditu dela sartuta, ez? Baina konstiente izatea eta erratea, pauso handia da. Jende asko ez du... Lehenengo gauza, ez nire naiz arrazista. Nire naiz, inoiz, hori da. Pensatu ere, baina azkenean... Claro. Eta nola garen arrazista, klasista, jartzen baldin bagara, denetatik, iristen diren, azkenean, buelta bat eman bartzaio horri, hasi guregatik eta guk irakasle edo psikologo bezala eredu izan, lan egiten dugun haur eta gazteekin eta familiekin, azkenean, igual etxean badaukat eredu bat, baina ikus dezatela hori ez dela guztia, edo komunikabideetan, edo telebistan, edo... Klasean ere nik uste garrantzitsua dela ikasleak sentitzea talde bat direla, talde oso bat denak. Ni beti saiatzen naiz, talde lanak egiten ditugu, baina denak nahastea, denak denekin solastea, eta beraiek izatea kontua ez, talde bat gara denak. Ez gara gu hemendik, bertzeak handik, ez, denak talde bat. 22 ikasle, 22 talde bat. Bai, bakarra, sentitzea. Kontu ematea hortaz, beti saiatzen naiz, dakit lortzen duten beti, baina, mezu hori pasatzea beraien ikuste garrantzitsua dela. Bai, beste bat, abera. Bertzela. Genero berdintasuna. Nahi antzekoa, Antzekoa ere, bertze hori ere, postuk erranduzuna lehen adibidez, jendea honitzek erraten dula, nien ez matxista. Denak noiz baitere komentario matxista bat erraten dugu. Kontu mangabe, Eta niretako garrantzitsuna da komentario horretaz konstiente izatea.
zerran, polin, zerran dut, ez? Zut ez nuen hori erran nahi, baina hola erran duzu, igual forma ez dago kiena izan, eta honitzetan, baina hori bertze gai bat da, beti hor dago, ez dakit. Bai. Txikitatik zerbait, jaten edo aten dugun zerbait, ez? Hori, nik uste berdintasuna egia da arrazakiarekin komentuta, urte asko dara matzagu, ez? Mugimendu hauetan, ez dakit, esan daiteken zein dagoen hobeto, ez dakit, ez? Antzera, bai. Eta bi kasuetan ez da nik uste ez, askotan esaten dute, ni lagun badaukat, edo naiz arrazista, ematen du ez bazara emakumeo, ez bazara, ez? Arraza desberdin batekoa, ez du zergatik eskubide, ez? Pertsona edo talde horren eskubideengatik lan egin behar, ez? Nik egia esan txikitatik eta gaztetik daukat oso barneratuta, ez? Genero berdintasunarena, eta, askotan entzun behar izan dituzu. Zure herrian, zure lagunak iguatzen beste, edo zure mutiaren kuadriako mutila, ez? Askotan, hemen zesaten duzu ez tontakeria, ez? Egia esan nik ustoren aldatzen ari dela, ez? Zentruetan, ez? Lan egiten ari dela horregatik, baina hori bai dela eguneroko gauza. Eta klasean ere, aurrak, behitzen ditut aurra, baina 14 urtekoak ere, konstienti dira horri buruz ere, eta adibidez talde bat egiten dugunean, ironia ibiltzen dute, honitzetan, eta beti entzuten egoten naiz, ez? Eta, ze jarri barri dazun eskekin, baina dena ni baino begin badute, ez? Olako komentariak entzuten dituz, eta ni beti saiatzen naiz, gaio jartzen, bira, orai gaio atratu dugula, solastuko gara, eta beraiek konstiente izateko, ezin duzu dozen gauza erran, eta neskak, eta beti saiatzen naiz ere klasean, horietaz solasten, baina gero ikusten duzu patioan, eskolan, bertze egoera ikusten dituzu, eskolan eta eskola, kanpo, edo zein lekutan. Eta hori, sare sozialetan ere, haunitz laguntzen du, zutera ez etzerran baina beti badire. Eta importanteena nik uste da, erran dutela, konstiente izatea. Orain nik uste gero eta jende gehiago, konstiente izaten da, bira, lehen hau egiten nuen, orain, igual ez dut egin. Guzti jendea, egoera, ez dut erramar berdintzen, ez? Itzoi, zakit. Baina nik uste mantxo, Nik uste garrantzitsua dela ikustea, ez dela emakumeen arazo bat, ezik eta gizonezkoi ere muga asko jartzen dietela, ez? Ez da. Orduan, berdintasuna... Gena berdintasuna, ez bakarrik. Aukera berdintasuna denontzat izango dela, denontzat onuragarria, eta ez da zure bizitza eta zure eskubideak urratuko ditugula, ez dugu guk jasatzen dugun gauza bera, ez, egingo beste, baina bai argi dagoela hori, denon arazo edo egoera bezala onartzea, txikitatik, baina gero ere, gure kuadrian da gure jendartean hori zabetzea, zaila da, oso zaila zerkenean, oinarria da, gure gizartean oinarria da, eta hori aldatzea, baina gutxinez gure gelako, gure eremua aldatzen saiatzen baldin bagara, nik uste hori dela gure... Gure pauso bat da. Ezin dugu den aldatu ere, ez? Claro, ez. Gure esku dagoena, benpin bai. Claro, zerritik eta gero beste... Bai. Zer duen, nik uste mendi zingurututa daude, eta hori niretzat oso garrantzitsua da. Ze falta zaio, pixka nik uste herria dinamizatzea eta herria dituen gauza politoiek pixkat indartzea. Zer du, nik uste lehen erran bezala baduen giro polita eta hurbilekoa, eta ze falta zaio, nik uste baduenakin aski duela, bai. Bueno, zer moduz dizkak, ongi? Bai. Heldu gara jokoaren tartera, azken atalera iritsi gara, heldu zarete, hobeki esan da. Eta nik proposatuko dizkizuet bi hitz, adibidez, lehenengoa, induria dugu. Induria da Iruñerriko euskara zaharreko hitz bat, bai? Ea zer erran nahi duen pentsatuko duzu, edo asmatzen saiatuko zarete, bai? Hola, batean ez zaizue deus ere heldu, ez? Aurpegiak ikusten dizkizuet ez. Hiru aukera emanen dizkizuet, bai? Lehenengoa da abilezia, bigarrena indarra, eta hirugarrena euria. Eta ados jarri behar dugu gure artean, zein... Zuen artean ados jarri behar duzu, bai. Zer uste duzuen? Irudia. Nik esatu dut eurian. Ja,
Baina indarra ere, bai? Baina sobera ez irudiko hitza igual, indarra. Claro, baina eta oso desberdina, izan behar. Garrena edo garrena, indarra edo euria. Euriaren indarra izan daiteke. Induriari du. Antzeko hitzik ez dago zuen euskalkietan edo? Ez. Ba, postu bat egin beharko duzu, Indarra euria eta zaintza bestea Indarra euria eta abilezia, bai, hori da. Hori izango da. Igual zen dugu ez bataz bestea, hirugarren aukera. Ja, ez dakit. Zer diozue? Nire bizurrengo idazten, Bai. Ja, ez dakit. Euria, esango dugu. Euria, venga, ba. Venga. Euria esango duzu. Apustua, indarra baldin bada. Ba, ez zenez bataz bestea. Lehenengoa. Bai. Esan dizute, batzutan ez da. Batzutan trampada. Bai. Abilezia esan nahi du. Bai, abilezia esan nahi du. Batzuen ez da ez batez beste, hirugarrena. Bai, batzutan hori da. Bai. Ba, beste hitza, bagurrina dugu. Bagurrina. Bai. Bagurrina. Hitz hau euri aldean erabiltzen dute, ez dakit. Hola, zerbait ere datorkizuen burura. Printzipioz ez. Ba, hiru aukerak emango dizkizuet. Batetik usain txarra, bestetik ipar haizea, eta azkenik hego haizea. Zer izan liteke? Nik usaina, urrina, nik erabiltzen dut. Urrina. Usaina bateko orduan igual. Ba hori izango da, igual. Bai. Usain txarra uste duzue? Venga, bai, fiatzen naiz. Bai. Intuizioa. Ez dakit erlazio izango duten. Ez daiteke? Bai, dakit. Ba, badute erlazioa, baina ez da usain txarra, baina urrina, bai, hortik datorrela. Bai, bagurrina da pago urrina edo pago usaina litzateke, eta orduan esaten zioten edo esaten diote iparraizeari. Bai. Iparraizeari esaten diote. Claro. Bueno, saiatu zarete, eta ez zineten oso urrun, urrina hortik zebilen, baina bertze batean, agian zorte gehiago izango duzu, Denaren eskerrik asko etortzagatik, plazer bat izan da, eta bueno, talde polita osatu duzu, elkar ezagutu duzu, eta ez daki, agian sabiren bat ere tokatuko zaizue, aurrerago, eta esker mila etorri izanagatik. Zuei. Agur. Agur. Konplizitate polita sortzea lortu dute gure gaurko bi partaideek eta gai ilunei ere buelta ematea lortu diete. Bai, Niko Etxarte kantatzen zuen bezala, itzala ez baita beltza, itzala grisa da. Hurrengorarte.